Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Zure maitasun eta errukiak, jauna, gure bihotzak eraman ditzatela aurrera. Zure laguntzari gabe, ezin dezakegu egin eta zuri atsegin zaizuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Egun haietan horrela egin zuen hitz Jeremiasek. Jaunak jakinarazi zidan eta horrela ohartu nintzan, berak azaldu zidan etsaien azpijokoa nire kontra zegoela. Hiltzera daramaten bildots otzana bezelakoa nintzan ni, eta ez nuen nire kalterako erabiltzeko, nire kalterako zebiltzan asmoen berri. Bota dezagun zuhaitza bere mardulean, kendu dezagun bizidunen lurretik. Ez daitezela, haren oroitzapenik gelditu, baina zuk, jaun ahal guztidun horrek, zuzen epaitzen dezu, eta gizakiaren buru bihotzak aztertzen dituzu. Zure esku utzi dut nire auzia, ikusiko aldut zure mendekua etsaien bizkar. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotz ona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Jesusen hitzok entzutean batzuk zioten, benetan hauxe da itxaron dugun profeta. Beste batzuek esaten zuten, hauxe da Mesias, baina beste zenbait kontra atera zen. Galileatik etorrote daiteke Mesias. Ez aldiote bada liburu santuek Daviden azitik eta haren herriska Belendik etorriko dela. Iritzi kontrajarriak zeuden bada, jendearen artean Jesusi buruz. Batzuek atxilotu egin nahi zuten, baina inork ez zion eskurik ezarri. Goardiak apaizburu eta fariseoengana itzuli ziren. Hauek galdetu zieten, zergatik ez duzue ekarri? Goardiek erantzun zieten, ez du sekula inork horrek bezala hitz egin. Orduan fariseuek zuek ere engainatu zaituzte. Sinetsi ote du harengan buruzagi edo fariseotakoren batek ere, baina legea ezagutzen ez duen jendaila hau madarikatua dago. Nikodemok, fariseotako batek, beinola Jesusengana joan zenak esan zien, zilegi ote dugu gure legearen arabera inor gaitzestea, aldez aurretik berari entzun eta zer egin duen jakin gabe. Besteek erantzun zioten, zu ere Galilearra ote zaitugu, aztertu liburu santuak eta ikusiko duzu Galileatik ez dela inoiz profetarik sortu. Ondoren, nor bere etxera joan zen, jaunak esana,
Eskerrak zuri jauna. Hain zuzen ere, judutarren garaian fariseuek indar handia zeukaten eta gehienek Jesusen kontrako gorrotoa sentitu izan zuten. Denek ez, eta gaur agertu zaigu horietako bat, bere kontra ez zegoen bat, are gehiago, esan genezake kasi bere aldekoa zela Nikodemo. Baina gehienek eta Jesusek askotan arpegiratzen zien halako harrokeri sakon bat zeukaten. Beren burua besteen gainetikan sentitzen zuten. Haiek dena ongi egiten zutela, uste zuten besteak mespretxatzen zituzten eta holako jarrera batzuk ukitzen zituzten, legea kunplitzen zuten modu literalistan eta askotan jendeari sekuleko zamak bizkar gainean ezarriaz. Eta Jesusek bildurrik gabe horiek denak salatzen zizkien eta arpegira botatzen zizkien bat ere bildurrik gabe. Horregatik gordatzen zuten, ez bai zeuden ohituta holakorik entzuten. Denek baiezkoa esaten zieten, behintzat arpegira, inork ez zuen halako adorerik, gauzak lasai asko haiei leporatzeko. Eta Jesusek egiten zuen ez haien kontrakoa zelako, ez haiek maite zituelako, baizik eta maite zituelako, eta haientzat mesedegarriena ere bilatu nahi zuelako. Horregatik, farisearrekin askotan abitzen da Jesus, hizketan, eta gauzak garbi aurpegira boteaz. Horietako gutxi batzuk ongi hartzen zituzten eta ohartzen ziren Jesusek arrazoia zeukela. Bestek edozein aitzaki bilatzen zuten Jesusen kontra egiteko. Eta horregatik, soldadu haiek, guardia haiek bialdu zizkiotelarik, harrituta gelditu ziren haiek ere, Jesusi entzun da, eta erantzuna nola ez dezu ekarri. Eta erantzuna izan duzen, ez du sekula inork horrek bezala hitz egin. Jesusek bere erakutsietan, berak egiten zituen hitzaldietan zeukan hitzala ikaragarria omen zan. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, berak liburu santuak nola aipatzen zituen. Pentsatu behar dugu ze koherentzia zegoen nobedadean, berak gauza asko berriak esaten zituen. Eta, hain zuzen ere, izugarrizko koherentziarekin, bai liburu santuekin, bai bizitzarekin, bai koherentzia internoan, eta gero, baita ere bere bizitza holakoa zan. Ekialdean askotan autoridadea bilatzen zan, azaleko gauzetan, kanpoko gauzetan, itxurakerian, arropak, dirua, etxe handiak, eta bestelako, esan genezake, itxurakeriak bilatzen ziren, besteak modu hortan liluratzeko. Jesusek ez zuen horrela jokatzen. Berak izugarrizko pobrezia bizitu zuen, sentziloa izan duzen, ez zuen halako etxe berezirik, baizik eta batetik bestera ibiltzen ziren, ez zuen halako arropa ikusgarririk, normal jazten zen, bere gazte garaien lan egin zuen, zurgin bezala, San Joserekin batean, esan genezake, bere bizitza oso sentziloa zen, baino berak egiten zuena, berak esaten zuena berezia zen, eta ez zuen beste kanpoko itxurakeri horien beharrik bere autoridadea erakusteko. Eskatzen diogu bada, Jesusi, guk berarengandik ikasi dezagula guzti hori, bila dezagula beti bihotzean, bila dezagula beti autentizidadean, bilatu dezagula beti bere hitzarengan gure janaria, gure pakea, gure atsedena. Eta orain, gure eskariak egingo ditugu, gaurko egun honetan, eskatuko dugu, egunero bezala, munduan dugun egoera izugarri honengatik. Oso bereziki eskatuz Jangoikoari, gaixorik dauden guztien alde, eskatuz baita ere Jangoikoari sufritzen ari diren guztien alde, ikaratuta dauden guztien alde, esan genezake baita ere, danei halako kontzientzia emateko beharrezkoa dela, denon artean, denok
zur jokatzen saiatzea, gauza hauek gainditu ahal izateko. Eta hoixe eskatuko diogu Jaungoikoari. Baita ere gaurkoan, hildako bat hartuko dugu gogoan, hain zuzen ere Joakin bere heriotzaren 5. urteurrenean Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan. Minaren minez, Jesus maitea, daukat bihotza lerturik, ikusirikan nere bizitza, dana pekatuz beterik. Egin dezagun otoitz. Jauna, ontasunez onartu gure eskaintzak eta gure borondateak, zure borondate santuaren araberakoak izan daitezela. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea Jauna. Aita guztiz santu. Jaungoiko al guztidun beti ereko horri. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza. Beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia gartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko Jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bere inkatua Jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala Jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik Jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzailerekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan Jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak
eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jaungoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegu ezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi daitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezuerrenetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa da bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizeran, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sentatuko naiz. Kristoni. Egin dezagun otoitz. Zure misterio santuek garbi gaitzatela jauna, eta bere eraginez zure begietan atsegin egin gaitzatela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jaungoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik.